vertical. Para el vídeo, con lo que sea. Nombre de la cueva. Y yo. Ahí está. Y yo voy a hostia, ya vale. Goizetan ispilu parean irrietean Neon larkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan Karminezko espainetan Txiste txarrenek erantzun dituzten Aurpegietan, serioenetan Erantzukizuna ere diren erantzunetan Aingela Davidsen hitzetan Maialen Lujan Bioren azken puntuetan Maurizia zenaren irrintzietan ahots orden kontzientzietan Berriz esanez bezaten Ez dagoela denon eskuetan Gizartearen arazoa den ardura komun den honetan ¡Chope, pues! Yo creo que Chope no puede. Igual pasa en salir. Ziegi diren beldurretan Gure amonaren eskutuko haienetan Maurizia zenaren irintzietan Eta ondorengoetan Aingela Davidsen hitzetan Maialen Lujan Bioren azken puntuetan Ziegi diren beldurretan Gure amonaren eskutuko haienetan Maurizia zenaren irintzietan Gure ahots botzatakoetan Ahí va el caucho, ve. Cuidado. Baina alderantzez baldin bada, denak etorri bako guakin eta baten bat bilduprez baldin badago, isildu eta baldin badago. Ya. Uy, va, si hay uno que